Bertsoak niri emateit bizitzeko modu bat, ni 12 urtekin hasi nintzen bertsotan, orduan ni bizitza ulertu dut bertsotatik abiatuta, bizitza adierazi dut bertsotan, eta gero junetorri bat ematen dira, da geldik ez egoteko aukera hori, batetik bestera ibiltzekoa, jende asko, herri asko, esperientzia asko bizitzeko aukera ematen dit, burua lantzeko aukera bat, askatzeko aukera bat, ematen dit, azken batean uste dut, hasieran esan dudana, bizitzeko modu bat, bizimodu bat. Nahiko komplikatu egiten zaigu beti bertsolaritza ezagutzen ez norbaiti azaltzen bertsolaritza zer den. Nik uste dut bere izi behar da hasteko ez, idatzizko eta bapateko bertsolaritza dagoela. Gaur egun bertsogintza bezala ulertzen dena gertuago da bapateko irudi hortatik ez, bapatean kantatzeaz arduratzen den hortaz. Eta esango nioke improvisazioa dela, gai baten bueltan kantatzea eta improvisatzea dela, kontuan hartuta erritma bat eta neurri bat. Esango nioke daudela neurri mordo bat gaur egun, neurri handiak eta txikia daudela, kantuetan oinarritutako doinua daudela, eta arte espresio bat gehiago eta kulturaren zati den beste adierazpide bat dela esango nioke. Bertxotan, batzutan gaia emanda kantatzen dugu, beste batzutan librean, egoeraren arabera, hau da ikusten dugunari buruz ingurunean. Eta lehenengo gauza egiten duguna bertsoat osatzekoan da bukaera pentsatzea. Bukaerako esaldia edo, 7-10 tokatzen dena. Lehenengo bukaerako esaldia pentsatzen dugu bertsoaren azkeneko zatia. Eta azkeneko zati hortan, esaldi horren azkeneko hitza litzatekena oina da, errima da. Eta errima horrekin burura ekartzen ditugu hitz batzuk errimatuko dutenak, gutxi gora bera lagunduko digutenak osaera osoa ematen da, hasten dugu bertsoa hasieratik eta bukaerara iritsi arte. Suposatzen den bukaerako zati brillante hortara iristen, batzutan hala dana eta bestetan ez. Eta bertsotan garrantzitsuena urte askotan ez, ikusi dena izan da erantzutea, hau da. Elkarrizketa mantentzea, batzutan erantzutea baino, nik uste dut gaur egun gehiago dela elkarrizketa mantentzea eta interazio hori sortzea bertsolari baten eta bestaren artean. Nik Gu Ere Bertsotan proiektuaren baitan, Gipuzkoako Bertsosa Elkartean proiektua da Gu Ere Bertsotan, horren bitartez juten naiz eskola desberdinetara bi astean behin eta bertsolaritzako klaseak emate ditut bertsolaritza eta ahozkotasuna lantzen dugu umeekin, erakuste dizkiegu bertsoaren oinarrizko ezaugarri horiek, neurria, doinua, errima, ikasten dute beraiek kopla batzuk egiten, bertso batzuk egiten, jaialdia prestatzen dute eta astean zehar normalean hori izaten da nire jarduera, klase batea joan, ordu bete hori bukatu, beste klase batea joan, nomada bizimodu hori. Eta geroa bertso saioak izaten dira, ezta? Deitzen dizutenean saio batzutarako, normalean asteburutan kontzentratzen dira bertso saio gehienak, eta herri batetik bestera ibiltzen gara, bertako errealitatea kantatzen, nazioarteko gertaerei buruz kantatzen, tokian tokiko saioak eta bizipenak bizitzen. Txapelketa izaten da guretzako lan handiko garai bat, normalean. Bertsotarako bestela ere, komeni baldin bada errimak tarteka lantzea edo jarrera kritiko bat edo hausnarketarako jarrera konstante bat mantentzea garrantzitsua den bezala, txapelketan are gehiago, bihurtzen da behar hori edo nahi hori punta ateatzeko norberaren mingainari. Eta guk adibidez, nire inguruan egiten duguna, normalean izaten da, norberak egiten du etxean bere lana, errimak edo ideiak edo bere buruak kokatu bertaren aurrean, eta gero bertso eskoletan askotan simulakroak izango liakenak egiten ditugu, hau da, gaia jarri, elkarri, eta kantatu 8ko handian, 8ko txikian, bakarka, entrenaldi hori edo saio hori bukatutakoan komentatu, ia gustatu zaigun bertso bat, edo bukaerak aski indartzeukan edo etzeukan, edo erantzun ote dion, edo ondo ulertu ote duen gaia, edo pixka bat egiten duguna da hori. Estutu, bapateko saio bat egin, baina estutuz eta finduz gure ustez hobetzeko daukagun hori. Eta batzutan zaila da, oso zaila da tensio hori lortzen, txapelketako tensioa lortzen bertso eskolan. Baina, eta gero, txapelketa ere azkenean egun bateko saio bada, nolabait esateko,
eta pertsona gean ez, azteko edozein gorputzaldik baldintzatu dezake, saio hobea edo okerragoa egin, edo bertsokidearekin daukasun filinak edo gaiak, baino oinarri baldantzeak, zentzu hortan bertso eskolan edo zure buruari aitortzeak hainbeste aldiz egin duzun zerbait egiteko gai zehala, nik uste dut ziurtasun bat ematen dula eta ez hain egun hona eukita ere laguntzen dizula minimoa altu xamar edo eukitzen. Euskeraz pentsatzen laguntzeko gauza gutxi daitezke, ezta? Ze pentsatu nahi gabe egiten dugu normalean. Orduan, euskeraz pentsatzeko segurazki egin behar den euskeraz sentitzea da. Eta hortarako konektatu egin behar da, ez? Emozionalki hizkuntza batekin edo hizkuntza baten hitz batekin edo kantu batekin edo hizkuntza hori darabilen pertsona batekin. Orduan, nik uste dut fortzatzea baino errazagoa dela euskal mundua, euskal kultura, euskal jendia ezagutu ezkeo nahi gabe jaiotzen diela, sentimendu horiek edo lotura horiek eta beraz pentsamendu horiek. Bueno, gu hasi ginen gehienak inguruan eskolan ikastolan lantzen genulako bertsolaritza eta bertso batzuk egiten ikasi genuen eta oinarrizko hori eta gero xaxatzen zaitu uste behar bada bertso eskolan apuntatzeko eta probatzagatik eta batez ere lagunak apuntatu zielako gu ere apuntatu ginen. Eta gaur egun bertso eskola mordoa dago, herri gehienetan dago bertso eskolak, eta ez bakarrikan gaztetxoentzako edo umentzako helduentzako bertso eskolak ere badaude. Eta askotan helburua ez da izaten, lehen esan dugun bezala ez, bapateko eta idatzizko bertsogintza dago, ez da izaten punta-puntako bapateko bertsolariak sortzea izaten helburua, gehiago bertxotaz gozatzea, hizkuntzataz gozatzea, giro bat eukitzea, beste leku bat gehiago eukitzea munduan, beste lagun giro bat, eta esango niokena da bere inguruko bertso eskola edo horrelako taldetxo baten gana gerturatzeko eta batez ere beldurra eta lotxa galtzeko. Azkenean hitzakin jolastea baldin bada bertsoa eta edozeinen esku baldin badago hitza, edozeinen esku dago gozamena ere, beraz, animatzeko. Bueno, txapelketa Gipuzkoakoa tokatzen da urten, 4 urtean behin izaten da, orduan guretzako izaten da pixkat itolarria sortzen duen gauza bat, razionalizatu gabe behintzat, hasiera batean inpresioa sortzen duena hori, 4 urtean behin dalako eta ematen dulako mundua bukatzen dela, ez? Aurtengo abenduan gauzak ondo ez baldin badoaz. Orduan, garrantzitsua bada, 4 urtean behin izaten den erakusleioa da, 4 urtetan suposatzen da pertsona bezala, bertsolari bezala garapen bat eduki dezula, beste esperientzi bat dukazula, eta hori erakusteko eta norbere buruari ere froga txiki bat jartzeko aukera ematen duen plaza bada txapelketa. Orduan, nik orain dela 4 urte helburuan eukan final erditara llegatzea eta ametsa izango zen finalera iristia. Eta, hala izan zen, finalera itxin nintzen momentu hortan, orduan, aurtengo helburua bada, nolabait finalian egotea berriz. Hada, helburua neurtu daitekena, finalea. Eta bestela batez ere da gustora sentitzea nire buruak. Ni plazan sentitzen banaiz gustora edo eroso edo gaien barruan nire burua aurkitzen baldin badut. Normalean hola izaten denez, ez beti, eguna arabera, baina normalean hola denez, nahiko nuke plazan ere nire burua aurkitu txapelketan eta eskaini, pixka bat zorrozten egian ez baina azkeneko denboran entrenatuz, horren ere erakusgarri izan litekeen lagin bat ematia eta eskaintzia zeu zer txapelketari, mintzat. Lagun artean, plaza batean, elkarte baten kantari, sentitzen gara hitzen jabeta, hitzgabeko bertsolari, zu pantailaren beste aldean, begira bazaude adi, eutsi zaiozu ilusiota, eutxiozu euskarari, ta bide lagun ezin baduzu, izan zaitez bidelari.